Abuztukoa. Abuztua iritsi zaigu, eta hondartza guztiak jendez bete dira. Andre gizonak eguzkitakoaren azpian daude. Neskamutilak elkarri krema ematen. Haurrak eta niniak kuboak hondarrez betetzen. Abuztuan gaude, eta mundu guztia dabil urertzean paseoan, edota uretan igerian, edo urrazaleko itsasontzietan ara eta ona, txangoan eta firinfaran. Baina urpean gauzak beste era batera daude. Urpean zaborra pilatu da, eta arrainak triste daude. Txirrintxanketan, atun arnasestuka, antxoa ondoa jotzen, txitxarroa bitxari puzka, berdela zabor garbitzen. Txirrintxanketan, legatza errenka, txibia tinta zuritzen, urraburua burua galduta, oilarra ezurrak galtzen. Txirrintxanketan, itxasama, umerik gabe ote da gelditzen? Intza eta biok, koltxonetan etzanda geunden. Entzun duzu hori? Galdetu diogu elkarri. Zerbait egin behar dugu? Erantzun diogu batak besteari. Koltxonetan etzanda geunden, baina berehala eseri gara. Hankak zabalik, hondarrerantz begira. Intza aurrean eta ni atzean. Gero, eskuak mugitzen hasi gara arraunean. Jo eta zu, azkar! Aurrera! Bi olatu handik lagundu digute urtzera heltzen. Eskerrik asko! Ez horregatik! Koltxoneta bizkarrean hartu eta toaiara joan gara antxintxiketan. Koltxoneta lehortzen utzi eta motxilak uzten hasi gara. Zertan ari zarete? Galdetu digu aitak betaurrekoen gainetik begiratuz. Itxasama umerik gabe ari da gelditzen, erantzun dio intzak. Aitak egunkaria irakurtzeari utzi dio, baina geldi geratu da guri begira. Aho zabalik eta betaurrekoak sudurraren puntan dituela. Lagunduko diguzu zaborrak biltzen? Galdetu diot askariaren poltsa ustu eta egunkariaren aurrean jarriz. Aitari kosta egintzaio egoeraz jabetzea. Esan du halako baten, egunkaria utzi eta etzaulkitik jaikiz. Guazen! Jendeak kopeta zimur begiratu digu hasieran. Baina gero, apurka, ara eta ona hasi dira beraiek ere, zaborrak biltzen, motxilak eta poltsak eskuan hartuta. Itxasama asko poztu dela uste dugu. Ea bihar zer esaten digun.